Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiera. Gaurkoan, lehenengo, Idurre Eskizabel izango dugu larunbat honetan Iruñan ospatuko den Euskaltzaleon martxaren inguruan hitz egiteko. Ondoren, Gartaldeko Jon Garzia burua izango dugu proiektuari buruz hitz egiteko. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1929an, Pio Amabigarrena aita santuak Vatikanoan ongi etorria egin zion ordezkaritza frankista bati. Espainiako barne ministroa, buruzagi militarrak eta 3.200 soldadu joan ziren delegazioan. Pio Amabigarrenak publikoki eskerrak eman zizkien fede eta zibilizazio kristauaren defentsan egindako borrokagatik. Apirilean ere, irrati bidezko mezu bidez bere eskerrona adierazi zien agintari eta armada frankistari. 1967ko egun berean, Salvador bertsolariak txistuak txalo bihurtu zituen Donostian. Bertsolari txapelketa nagusia jokatu zuten garaiko 10 bertsolari honenek. Finalera pasazen Fernando Aire Salvador, uztapideri txapela lehiatzera. Zail egiten zitzaien bere mintza moldea frontoia bete zuten gipuzkoarrei eta epaimaiaren erabakia txistu hotzez hartu zuten. 5 minutu eta erdi iraun zuen txistualdiak, bertsolari bati inoiz egin zaion luzeena. Mikrofonora aurreratu, abesten hasi eta berriro eten zuten txistuka. Hala ere, airean utzitako hitzak eizatu eta honela amaitu zuen. Zuek espazerate kontentu erru ez daukat ez nik. Txistuak jo dituzue bainan maite zaituztet oraindik. Txalo zaparrada eta disimulatu gabeko malko ugari eragin zituen. Hainbat urteren ondoren, 1980ko ekainaren 11an, Jose Miguel Etxebarria Álvarez Naparra, Komando Autonomo Antikapitalistak erakundeko kidea desagertu zen Ziburu inguruan. Batallon Basko Espainol eskuin muturreko erakunde parapolizialak oharbidez jakinarazi zuen baitu eta hil egin zutela. Azkenik, 2016an, Zumaian lehen murala margotu zuen kalea guztiona da ekimenak. EAJaren udal gobernuak handik gutxira ezabatu zuen, gainetik pintura marroiarekin margotuz. Alkatetzak kalearen erabileraz ezarritako debekuen ondorio izan zen. Espazio publikoan edozein kartel, mural, pankarta jartzeko alkatearen baimena behar zen. Horren aurrean, herritarrak eta herri mugimenduak antolatu eta 3 urtetan 98 mural egin zituzten horma berean protesta gisa. Udalak ezabatzen zuen bakoitzean mural berri bat margotzen zuten. Hala, kritika, umorea eta artea uztartuta, alkateak ezarri nahi zuen zentsurari arrapostua eman zioten. 2019ko hauteskundeen ostean udal gobernua aldatuta, bertan behera geratu zen agindu hori. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Ostegunean, kantu eta hitza zikloaren barnean, Bisaiak taldearen kontzertu irekia, Oko plazan arratsaldeko 8:00. Ostiralean, antzerkia, Susurres de fiesta. 12 euroko sarrera Gaiarre antzokian arratsaldeko 8:00. Larunbatean, Zinetak zikloan La Gran Belleza, italieraz gaztelerazko azpitituloekin. Udaletxeko gazteen egoitzan izango da, doan, edukiera bete arte. Orain gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Epaileak Lazarori partidak manipulatzea, legez kanpoko apostuak eta bere klubetan iruzurra leporatzen dizkio. Lehenengo puntuan, Korellako enpresariak gaur egun fidantzapean aske utzia, diru laguntzak erabili zituen bere onura pertsonalerako. Bigarrenean, Polizia Nazionalak 1,43 milioi euroko atzerrira egindako transferentzia bat detektatu zuen, kriptografia moneta bihurtzeko eta zergak saihesteko. Argazki nagusian, Ramisek, El Sadarren aulkian kapitulo berri bati ekiten dionak onartzen du klubean ilusio izugarria dutela. Honen titularrean, zale arrobat nahi dugu. Luis Miguel Ramis, Osasunako entrenatzaile berriak 2 denboraldirako sinatu du. Eskuineko berrietan, 186ak unibertsitatera sartzeko azterketa gainditzen dute, azken 6 urteetako baxuena. Azpian, industria legearen neurriak arazoak dituzten enpresak salbatzeko. Jarraian, Belatek erosketa eta ustelkeria eskemak baztertzen ditu. Ondoren, Nafarroak Kanadari aliantza atlantiko bat eskatu dio. Behan, aita santuak bakea eskatu du, ezin dugu Jesusengan sinistu eta gerra egin. Goiko berrietan, horiz, Zigak emozioz agur esaten dio bere eskolari.
Bestetik, herritarren txanda da eroriak gogoratzeko. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Leirek eta Antxonek txibiteren laguntza eskatu zuten Marzillako eguzki parke handi bat eraikitzeko. Gobernuak ukatu egin ditu Marzillako proiektu honi buruz iturginarekin izandako bilerak. Irudi nagusian, Burgesetik etorritako Ramis atzo arratsaldean aurkeztu zuten Sadar estadioan. Honen titularrean, Ramis da aukeratua. Entrenatzaile berria Osasunara iritsi da 2028 arte, ilusioz gainezka. Beko eskuineko berrian, Mexikok eta Hego Afrikak gaur hasiko dute munduko txapelketarik handiena. Ezkerreko berrietan, Belateren batzordeak ustelkeria egon zen ala ez erabakitzeko orduan zatituta amaitu du. Azkenik, unibertsitatera sartzeko azterketak gainditzen dituzten ikasleen kopurua 2. urtez jarraian jetsi da. Berria egunkarian aldiz honela dio lerroburuak. Belateko lanetan ez zela ustelkeriarik izan ondorioztatu du ikerketa batzordeak. Lehenengo puntuan, PSNek gero Abaik eta EH Bilduk hitzartutako ondorioak aurrera atera dira Nafarroako parlamentuko lantaldean. Gabeziak bai, baina deliturik ez dute atzeman lizitazioetan. Bigarrenean, UPNren ustez gobernua eta txibite babestea da batzordeak onartutako testuaren helburua. Argazki nagusian, bezperako erasuen ondorioak atzo Lendrik karrikan, Belfast ekialdean. Honen titularrean, etorkinak jo puntuan Belfasten. Sudango errefuxiatu batek labanaz eginiko erasu baten ondoren, istilu larriak piztu dira Irlandako bigarren hirian. Egoera gaiztotzea egotzi diete loialistei eta eskuin muturrari. Beko berrietan, Iraleko murgiltze ikastaroetan izena emateko eskatu diete sindikatuek irakasleei. Ondoren, ardiak Marienean larratzen. Jarraian, Ameriketako Estatu Batuek eta Iranek elkarri eraso egin diote, eta menia gero eta euskorragoa da. Azpian, 10 urteren ondoren kontzertu sorta bat egingo du Peiremans taldeak. Ondoan, Hondarribiko berdintasun planaren aurkako jarrera defendatu dute EAJak eta PSEek. Goiko berrian, gaur hasiko da futboleko inoizko munduko parik luzeena, Ipar Amerikan. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Iranek AEBen mehatxuak etxipen seinale direla dio. Teheranek milaka irandarrei hornitzen dieten hurbiltegien aurkako erasoa salatu zuenak, esan zuen ez duela atzera egingo Donald Trumpek ahotsa altxatu ondoren. Oso gogor erasoko diegu. Argazki nagusian, Koldo kasua. Parlamentuak praktika ustelak baztertzen ditu. Atzo amaitu zen Nafarroako obra publikoen kontratuak ikertzen ari den batzordea. PSN, EH Bildu eta gero Abai alderdien ondorio bateratuak onartuz, ustelkeria zantzurik aurkitu ez duen azken txosten batean. Ezkerreko berrian, Naparraren agiriak argitara ateratzeko eskatu du G. Beatokiak. Beko berrietan, istripu tasa. 40 hildako 14 urtean makineria istripuetan Nafarroako landa eremuan. Ondoan, munduko kopa. Eta zelaitik kanpoko goraberak amaitu ondoren, baloia martxan jartzeko ordua da. Jarraian, Osasuna. Luis Miguel Ramis da entrenatzaile berria, defentsa lanetan espezialista. Azkenik, musika. Azken disko argitaratu eta 10 urtera, Peiremansek 7 kontzertu iragarri ditu. Kaixo eta ongi etorri gurera, Idurre, zer moduz? Osongi, zuek ere bai? Ongi, hementxe, lanean prest. Gaurkoan, Euskaltzaleon martxaren inguruan hitz egiteko, ekainaren 13rako larunbaterako prestatu dezuena. Hitza emango dizut, Idurre, asko hobeto azalduko dezulako batez ere. Konta iguzu, zerren inguruan izango den larunbat honetako Euskaltzaleon martxa hau, zer izango den bertan, nondi datorren? Bueno, hasteko, kokapen importante bat Euskaltzaleon martxa egingo dugu datorren larunbatean, ekainaren 13an eta Iruñean izango da. Badaezpada inorrez dadin Bilbora edo Donostira edo Gasteiz edo Baienara abiatu. Beraz, ekainaren 13an Iruñean, Euskaltzaleon martxa Euskalgintzaren kontseiluak antolatuta.
Euskalgintzaren Kontseilua euskararen normalizazio eta biziberritzean aritzen garen gizarte eragileen bilgune nagusia da, ezta? Eta honek guztiak eta martxa honen proposamenak kezka bat du abiaburuan. Aspalditik ari gara esaten eta aspaldi diodanean urte batzuk atzera diot esaten, euskararen normalizazio eta biziberritze prozesua ez doala behar bezala. Hau da, gero eta agerikoagoak direla, nolabait azken hamarkadetako aurreratze prozesu hori moteldu egin dela, eteten ari dela eta atzera egiteko arriskua ere sortu dela, ezta? Horren harira, 2024ko azaroan Euskalgintzaren Kontseiluko bazkideek adierazi genuen larrialdi linguistikoan gaudela. Eta gainera, egia da, jendearekin ditugun harremanetan, herritarrekin ditugun harremanetan, gero eta gehiago sumatzen dugula kezka hori ere, ezta? Euskaldun eta euskaltzale norbanakoaren bizipenean ere, kezka hori asko txertatzen ari da. Gutxiago entzuten dut, gure seme-alabek gaztelerarako edo frantseserako joera izugarria lortu dute eskolan ere ez da bermatzen, bai? Halako kezka hori ere oso presente dago. Beraz, gure irakurketa da nolabait 60koetan abiatutako pizkundeak normalizazio prozesuan, aurrerakada eragin duen horrek bere goia jo duela, ziklo berri bat abiatu behar dela, pizkunde berri bat behar duela euskarak, eta horretarako euskaltzaletasuna, euskararen aldeko gihar soziala, euskararen aldeko eragiletza sozial eta politiko, euskararen aldeko aktivismoa ezinbestekoa dela. Eta hori suspertu nahian edo hori elikatzeko gogoz, pasaden abenduan Bilbon egin genuen pizkundea izeneko ekitaldi bat, eta orain Iruñean ekainaren 13an euskaltzaleen martxa egingo dugu. Aipatzen zuen, oraintxe bertan pizkundea, okeraz banago martxa hau pizkundearen dinamika horren barruan sartzen da, ezta? Dinamika hori pizkundea zer da? Pizkundea gogo bat da, bai? Zergatik pizkundea hitza? Esan dudan bezala, momentu batean erabaki genuen larrialdi linguistikoan gaudela adieraztea, baina ez gure buruaren egoera txar horretan gustu hartzeko, baizik eta nolabait berriro ere indarraldi bat eragiteko asmoz, ez? Diagnostiko bat behar da, gero sendabidea jartzeko, hori zen borondatea. Eta pixka bat, begirada atzera jartzen badugu, jakina, euskara hizkuntza minorizatua izanik eta gainera minorizazio prozesu hori mendetan luzatu den prozesu bat izanik, ez da hau aurreneko aldia euskara larrialdi egoera horretan edo zirte dozarteko egoera horretan dagoena, ezta? Gure historia garaikidean nolabait bi pizkunde aro, ez? Aipatzen dituzte adituek, bat 20. mende hasieran gertatutakoa, eta bigarrena lehen aipatu dudan 60koetako hamarkada horretan ekindakoa, eta horregatik pizkunde hitza eta pizkundearen ideia konsideratuz lehenago ere egon dela euskara oso kinka larrian, baina milaka euskaltzaleren ekimenez, euskaltzaletasunaren ekarpenez gertatu direla pizkunde horiek. Beraz, pizkundea guretzako hori da nahi bat, da borondate bat, da ipar bat, da egin nahi dugun bidearen zentzua. Baina ez da, momentu batean hasi eta bukatzen den zerbait, ez da ekitaldi jakin bat, baizik eta prozesu bat da. Eta prozesu horren bultzagarri, guari gara proposatzen hainbat gauza. Aipatzen duzun pizkunde hori, iristen ari den zerbait da, begibistan dagoen zerbait da, edo oraindik ez dugu ikusten eta euskarak behar duen zerbait da? Euskarak behar duen zerbait da, dudarik gabe, eta esango nuke
oraindik ere, pizkunde hori, ez, gertatzen ari dela sendo esateko, oraindik urrutitxo gaudela horretatik, ez da? Baina esango nuke, badaudela zantzu batzuk gertatu daitekenarena, eta nik uste dut horrera eragitea dagokigula momentu honetan. Ze alde batetik, ukaezina da, azken urteetan berriro euskararen normalizazioak, euskararen etorkizunak, gure gizarteko hizkuntzen auziak berriro ere leku garrantzitsu bat hartu du gizarte eztabaida politikoan baita ere. Eta zerbaiti buruzko ardura adieraztea, zerbaiti buruzko eztabaida, sentsibilitatea, kontzientzia, gizartean edatzen ari dela sumatzea, uste dut dela lehendabiziko zantzua edo pizkunde horrena, bai? Oso hasieran gaude, zirazki, konturatzen ari gara, behar bada, jabetzen ari gara gure egoeraz, Euskal Hiztun komunitatearen egoeraz, Euskararen momentuko egoeraz, baina uste dut pizkunderako bidea egiteko hori dela oinarria. Eta gero beste alde batetik, eta hau azpimarratu nahiko nuke, ze adin bate daukagunok, nire ustez, sarriegi joera daukagu gazteak erruduntzeko eta zigortzeko euskarari dagokionean, ez? Nolabait askotan egiten den irakurketa da gaur egungo gazte, gaur egungo gazte, gaur egungo gazteek, eta galera prozesu hori ere gazteengan jartzen da. Bueno, batetik uste dut aurreragoko hamarkadetan ere, garaiko gazteen artean denetik zegoela, ez? Euskaltzaletasunean lerratzen ginenak, eta nolabait erdaren korronte haundi horri segitzen ziotenak. Hau da, euskaltzaleak lehenago ere, hizkuntza minorizatua garen bezala, euskaltzaletasuna ere, etzela, edatuena zen joera. Hori batetik, eta gero bestetik, ikusten ditugula eta ikusten ari garela gazte aktibo asko euskararen inguruan, ezta? Ikusten ari gara, esate baterako, gaur bertan Urepeletik gazte martxa bat abiatuko da, Iruñera, hain zuzen ere, larunbatean euskaltzalen martxan parte hartzeko. Bihar, Baionako Etxepare Lizeoko 10 ikaslek desobedientzia joko dute eta baxoa azterketa matematikakoa euskaraz erantzungo dute Frantziak hori debekatzen dienean eta asko jartzen dute jokoan, ezta? Edo ikusten ari gara gazte mugimenduetan euskarak baduela bere lekua eta bere aldarrikapena. Beraz, uste dut hori ere, eta azpimarratu nahiko nuke, pizkunderako giltza bat dela, ezta? Gaztek nolabait euskaltzaletasunaren bide hori berena egitea eta horretan ekitea. Aipatzen zenuen honekin lotuta, ekainaren 13an larunbat honetan Iruñean, Euskaltzaleon martxan, okeraz banago 3 zutabe nagusi daude, 3 aldarri nagusi direla ofizialtasun osoa, hizkuntza politiketan jauzia eta euskaltzaletasunaren aktibazioa, orain esaten zenuena. Zer dira 3 zutabe hauek, zer esan nahi dute, zer aldarrikatzen dute zutabe bakoitzak? Bueno, euskaltzalen martxak badauka lelo orokor bat, ez? Eta da euskaraz bizitzeko behar den dena, bai? Zer esan nahi dugu honekin? Bueno, urte askotan esan dugula eta esaten dugula oraindik eta esaten dugu kontseilutik, kontseiluak abian jarritako leloa delako euskaraz bizi nahi dut, ezta? Baina norbanako utxen, norbanako soilen esku utzita, eta hori importantea da, norbanako determinazio hori izatea, euskaraz bizitzeko nahikeria hori izatea. Baina norbanakoen esku soilik utzita, egiturazko arazo bat daukagunean, ezinezko ariketa bat proposatzen ari garela. Hau da,
denon esperientzian dago, edo euskaraz ardazten garenon esperientzian dago, euskaraz bizi nahi dugunon esperientzian dago, naiz eta gu egunero asmo horrekin abiatu bizitzara, eragozpen arazo handiak ditugula, asmo hori betetzeko. Hau da, baldintza batzuk behar direla euskaraz bizitzeko. Eta baldintza horiek dira baldintza sozialak, badira baldintza politikoak, badira baldintza kulturalak, badira baldintza materialak, ezta? Orduan, batetik, lero orokorra, euskaraz bizitzeko behar dena nahi dugu. Baldintza erreal horiek nahi ditugu. Baina pixka bat xehetzen hasita, eta naiz eta unibertso edo ekosistema hori osorik behar dugun, xehetzen hasita gure ustez badaude oinarri batzuk behintzat abiaburu gisa ezinbestekoak direna. Dudarik gabe, horietako bat hizkuntza politiketan jauzi bat ematea da. Bai, ze esaten ari bagara moteltze eta etete zantzu horiek ditugula orain arte egindako hizkuntza politiketkin, horrek esan nahi du, jauzi bat egin behar dela, aldaketa kualitatibo handi bat behar dela eta paradigma berri batera jo behar dugula. Beraz, jauzia hizkuntza politiketan. Bestetik, euskarak ofizialtasuna behar du, Euskal Herri osoan eta ofizialtasun osoa, ez ofizialtasun formala. Hori delako bidea berdintasun gutxienekoz egin ahal izateko euskararen aldeko hizkuntza politikak eta gainera euskaldunon hizkuntza eskubideak bermez bete ahal izateko. Beraz, ofizialtasuna, hau da, estatus juridiko bat, nor izatearen gutxieneko aitortuko diguna eta berdintasun egoera batean jarriko gaituena. Eta gero gure ustez, hirugarren oinarria, euskaltzaletasuna da, hain zuzen ere beste biak lortzeko ere ezinbesteko osagaia delako, ezta? Ze askotan, beste aldarrikapenekin goazenean, esaten zaiguna da, bai erakundeetatik, bai gobernuetatik, bai indar politikoetatik, ez dagoela baldintzarik, ausardia gehiagoz, ambizio gehiagoz, indar gehiagoz jokatzeko euskararen aldekotasun honetan, edo euskararen normalizazio bidean. Alde horretatik, eta indar harremanak aipatzen dira, ezta? Beraz, konbentzituta gaude, gizartetik etorriko den euskaltzaleen mugimendu indartsu bat dela giltza nolabait indar harreman horiek aldatzeko, indar politikoetan eragiteko eta azken buruan gobernu eta erakundeetan eragiteko eta benetan euskarak behar dituen politikak indarrean pausa daitezen. Zer gertatuko litzak? Bai, barkatu Marcos, bai. Ez galdetu nahi nizunea, zutabe hauetako bat hankamotz geratu ezkero, aurrera ez jarraitu ezkero, balio du aurrera pausoak, zutabe hauetako batek aurrera egiten ez badu? Bueno, ziuraski elkar orekatuz ibiliko dira, ezta? Eta, bueno, urrenkera bat jarri beharko balitz, orentxe aipatu dudan, logika horretatik abiatuta, ziuraski euskaltzaletasun indartsu bat, euskaltzaletasun saretu eta antolatu bat, eta giltza garrantzitsu bat, beste biak eragiteko, ezta? Nolabait, hizkuntza politiketan behar dugun jauzi handi hori gertadadin bultzatzeko eta baita ere estatus aldaketa bultzatzeko. Badakigu ez direla ariketa erreza, bereziki estatus aldaketarena, baina horrek ez du esan nahi berdintasun egoera batera iristeko batetik eta bestetik euskarari behar bezalako etorkizuna emateko eta bermatzeko ezinbestekoa ez denik, ez? Beraz, ez da bakoitzaren garrantzia, baizik eta behar bada urrenkera da, giltza. Baina, uste dut, momentu honetan, euskaltzaletasun antolatu eta indartsu bat badela besteetara iristeko bidea. Aipatzen ari gara baita ere gazteak, baina eta berriro, aipatu dituzu Baionako Etxepare Institutukoak, Urepeletik Iruñera martxa egiten ari diren gazteak, ze garrantzi izango dute alde batetik larunbat honetan gazteek eta gazteen presentziak eta
euskaltzaletasunean ze rol jokatzen dute gazteek? Bueno, batetik, Larunbaterako martxara begira, guretzako oso garrantzitsua izan da gazte euskaltzaleen sarea, gazte martxa antolatzea, eta horrek dakarren begirada eta dakarren dinamika, ezta? Gero badago beste elementu bat, gazteekin guztiz uztartzen dena eta Larunbateko euskaltzaleen martxari lotuta, eta da hain justu euskaltzaletasunaren zutabe horren pregoia eta txupinazoa euskarazko eduki sortzaileek jaurtiko dutela, ezta? Eta euskaraz ari diren eduki sortzaileak sareetan gazteak dira, ez? Nolabait gure geografia berriak, ez, ingurune digitalean sortu zaizkigun lurralde berri hoiek gazteenak dira bereziki. Orduan, hor ere izango da presentzia bat. Gainera, gure gogoetan badago nolabait euskarak lurralde guztia, geografia berri guztiak ere bere egin behar dituela eta balioetsi nahi dugu euskarazko eduki sortzaileak lehendabizi gainera bakoitza bere aldetik, baina gero, momentu batean ohartu ziren horren garrantziaz eta elkarrekin saretuz, eta azpimarra hori egin nahi dugu, saretzearena eta gauzak kolektiboki antolatuta egitearena, hori balioetsi nahi dugu. Eta orokorrean, dudarik gabe, pizkunde berri bat gertatuko bada gazteen begira da, gazten ekina eta gazten proposamena izango da hor gako nagusi eta ezinbestekoa, ezta? Batetik, euskaltzaletasuna guk esaten dugu, euskaltzaletasunaren ezaugarrietako bat kokatua izatea izan behar duela, eragingarria izango bada. Eta kokatuak esan nahi du, bestea beste, gaurko munduan ondo kokatua. Eta uste dute, adin bat daukagunok, aitortu behar dugula, gaur egungo munduaren gako batzuk, gaztek, guk baino egokiago, harrapatzen dituzuela, bai? Eta hori aitortzea eta horren konfiantza egitea uste dut oso garrantzitsua dela euskarak etorkizuna izan dezan, ezta? Bera, duela gutxi, ospatu zen Usurbilen edo omenaldi bat egin zen 1976an, Ricardo Arregi zenak, gainera oso gazte hiltzen, baina bere ibilbide euskaltzalean ekarpen handia eginda, esate baterako, Eldeon Euskalduntze alfabetatzearen gaur egungo formari zor diogu. Baina, 1926an, Ricardo Arregik egin zuen Usurbilen, hango kultur ekitaldi baten kontestuan, gerorako hizkuntz politikaren oinarriak jarri zituen hitzaldi bat. Eta momentu hortan, Ricardo Arregik 24 urte zituen. Eta ziur aski gai izan zen halako argitasunez gako hoiek mahai gainean jartzeko, eta aurreko belaunaldiei interpelazio hori egiteko hain justu gaztea zelako, eta begirada bat zeukalako, eta hortik irakurtzen zuelako mundua, ezta? Orduan, uste dut gaur egun ere ariketa garrantzitsu bat hori dela, ez? Batetik oraindik ere honetan ari garenok gaztei entzuteko eta gazteengandik ikasteko ikuspegia izatea eta bestetik gazteenganako konfiantza hori oso presente izatea. Idurre, larunbat honetan, ekainak 13, Euskaltzaleon martxa Iruñan. Zer izango litzateke martxa hau arrakastatsua izatea? Ez dakit, egia esan kosta egiten da batzutan, zenbakiak jartzea, halako helburu batzuk zehaztea. Batetik, egia da, gaur egun mobilizazioa zer den eta eragingarritasuna non dagoen jakitean, neurgailua non dauden jakiteare, gero eta zailagoa delako. Ezta uste dut, eragiletza sozial edo politikoan gabiltzan guztion esperientzia dela azken urteetan,
akaso, sareetan eta sekulako aldekotasunak ikusi, eta gero nolabait bertara jun edo zerbaitetan parte hartzeko gorputzezko urrats hori egiterakoan jendea motelago ibiltzea. Uste dut garaiaren, momentuaren adierazgarri dela. Alde horretatik, ez dakit kopururik zehazten. Guretzako, eta hau oso garbi daukagu, egun hauek garrantzitsuak dira, oso garrantzitsua da larunbatean Iruñean gertatuko dena, edo gertatzea nahi duguna, eta nahi dugu alde horretatik, eta lehen aipatu dudan indar harremanen aitzakia horretan eragiteko asmoz agerraldi indartsu bat izatea. Baina uste dut bidea dela baita ere oso garrantzitsua, ezta? Eta bidea da euskararen inguruko kezka hau mahai gainean jartzen joatea, partekatzen joatea, irtenbideak proposatzea, gure artean saretzea, behar bada lehen aipaturiko geografia eta lurralde berri hauek esploratzea, baita saretzeko eta antolatzeko ere. Orduan, uste dut garrantzitsua bidea dela, konturatzea larunbatean ez dela ezer bukatzen, baizik eta euskaltzaletasuna eguneroko jardun bat dela, beste konpromiso egiteko modu eta militantzia askoren moduan, eta horixe litzateke pixka bat kontseilukontzako arrakasta, ez? Sentitzea, momentu zehatz bakoitzean biltzen garen jendeaz aparte, provokatzen direla, gero bakoitzeak bere lantokian, bere herrian, bere auzoan, bere ikastetxean, bere futbol taldean, bere zumba ikastaroan, jarrera euskaltzaleak hartzen dituela eta nolabait eragin egiten duela, ez? Hitz egiten duela gai honetaz, proposatzen dituela, euskaraz bizitzeko baldintzak sortzeko moduak, uste dugu hori dela arrakasta guretzako. Eta ekainaren 13-aren ondoren zer dator? Bueno, ekainaren 13-aren ondoren dator pizkunde berri horretan guztiok eragiteko bide batetik, esan dudana, ez? Gure bizimoduko eremu guztietan euskaltzale izateko eta euskaltzale jokoatzeko bide hori egiten joatea eta urratzea eta edatzea eta gure artean saretzea eta antolatzea, baina pixka bat zehazki mobilizazioei lotuta, nolabait euskararen aldeko ibilbidea kalean, gizartean presente egotea oso garrantzitsua da, euskararen aldeko borroka presente egotea. Azaroaren 21 bertan, Baionan, datorren udazkenean, izango ditugu bizita garrantzitsu, bat Baionan, diodan bezala azaroaren 21ean, Ipar Euskal Herriko Euskal Konfederazioak antolatuta, hain zuzen, Ipar Euskal Herrian euskara ofiziala izan dadin eskatzeko. Eta beste bat, abenduan, Iruñean berriro, abenduaren 19ean, beste mobilizazio handi bat proposatuko da, hain justu, Nafarroako euskararen legeak 40 urte beteko dituelako abenduaren 15ean, eta anomalia handi bat eragiten duen lege bat da, zonifikazio bat ezartzen duelako, Nafarren artean arrakala handi bat sortzen duelako euskararekiko, eta gainera euskararen normalizazio eta biziberritzerako galga handi bat delako. Euskalgintzarentzat aspaldidanik da lehentasunetako bat Nafarroako euskararen lege hori aldatzea eta Nafarroa osoan euskara ofiziala izatea. Beraz, mobilizazio gisa, beste bi proposamen horiek, baina hori da, bila dezagun gure eguneroko bizimoduan euskaltzale izateko bidea eta herriz herri, auzoz auzo, eskualdez eskualde antolatu eta aritzeko modua. Bukatzeko Idurre, azkeneko galdera bat, begiradatzera botata larrialdi egoerak izan ditu euskerak, pizkundeak ere bai, zuk aipatu duzun bezala, laburki zeintzuk dira gaur egun euskaltzaleok ditugun erronka nagusiak? Bueno, guk Euskalgintzaren Kontseilutik
erronka bat proposatu diogu euskal gizarteari bere osotasunean, ezta? Eta da, uste dugu pizkunde hori eragiteko adierazle batzuk mahai gainean jartzea eta nolabait aipatzen dugun jauzi hori bisualizatzea, ikustea zer izan ote liteken garrantzitsua dela. Alde horretatik, guk uste dugu nolabait egin beharreko ariketetako bat dela, datozen 10 urteetan 300.000 euskaldun gehiago irabaztea, ezta? Gaur egungo erritmoan 150.000 izango lirateke. Baina horrek eukiko gintuzke, biziberritze prozesuari dagokionean, hortxe edo moteltze egoera horretan eta justu eta Nafarroan zehazki baita atzera egiteko moduan ere, ezta? Orduan, ezagutzari dagokionean goazen euskalduntze erritmoa bikoiztea, uste dugulako hori dela erabileran eragiteko baldintza nagusietako bat baita ere. Eta alde horretatik, eta gizarte erronka baita ere, eta honetan guztio badaukagu erraz gurea alea jartzea, goazen guztion artean 10 urteko epe horretan erabileraren langa 120tik igoaraztea. Hauek Euskal Herri osoko zifrak dira, Euskal Herrian badaude jakina erabilera 120tik gorakoa diren guneak, eta badira beste hainbat 3koa denak, ezta? Orduan, beste ariketa garrantzitsu bat, eta hori uzten dugu tokian tokiko euskaltzaleen esku, auzo bakoitzean, herri bakoitzean, eskualde bakoitzean ikustea zein den benetako erronka, zenbatetan gainditu behar den erabilera langa hori, zenbatetan gertatu behar den ezagutzaren irabazpena. Mila esker Idurre gurekin egoteagatik, ezakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Ez, horixe, gonbidapena, larunbatean Iruñera etortzeko, diodan bezala uste dute garrantzitsua dela euskaltzaletasuna indartsu dagoela adieraztea, eragin ahal izateko premisetako bat da hori, eta gero bestetik azpimarratu larunbateko proposamenak aldarrikapenetik eta interpelaziotik baduela, jakina, hori da ardatzen nagusia, baina baduela baita ere arrotasunetik eta postasunetik, ezta? Eta arrotasunetik diogu, ez arrokeriatik, nolabait euskaldunok, euskaliztun komunitatea, euskaltzaleok, arro egon gaitezkelako haize kontra baldin bada ere, 21. mendeko lehen laurden honetara arte euskara bizirik ekarri dugulako eta euskaltzaleen ekimenez izan delako hori. Horrek ematen digu baita ere posteko motiboa. Jai girotik izango du larunbateko mobilizazioak eta gainera goizetik ere izango da zereginik Iruñean, egongo da Santana plazan aurren eta gaztetxoentzako txoko bat, porrotx eta zapotxin bertan izango dira, kantu jirak ibiliko dira goizean zehar, Marianita da musikatu bat egongo da Laban, beraz, ahaztu gabe honen erroa eta zuztarra konpromisoa eta eragitea direla, baina baita ere ongi pasatzeko modua ere izango dela Iruñean. Beraz, euskaltzale guztiak larunbatean Iruñera. Gonbidapena jasota, Idurre mila esker gurekin egoteagatik eta hurrengo baterako espero zaitugu baita ere. Hurrengora arte. Eskerrik asko, zuei ere. Egun ona izan. Berdin. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta bere esku aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Gaur, arratsaldetik aurrera eguzkia izango da protagonista. Goizean, Kantauri isurialdean hodeigune dezente ikusiko ditugu, batez ere ekialdean. Eguerditik aurrera, ordea, ipar-ekialdeko haizeak indar pixka bat hartuko du, eta giroa lehortu eta zerua garbituz joango da. Barnealdean berriz, lehenago altxatuko du, eta ia goizetik aurrera giroa argia izango da. Hobekuntza tenperaturan ere atzemango da, eta gaurtik aurrera epelduz joango da giroa. Kostaldean, 20 gradu ingurukoak izango dira maksimoak, eta barnealdean 22-25 artekoak.
Ostiralean eguzkia izango da protagonista eta tenperaturak gora egingo du. Eguzkiak berehala xurgatuko ditu egunsentiko belainoak eta gerora zerua ia oskarbi egongo da. Temperatura maksimoek nabarmen egingo dute gora. 26-30 gradura iritsiko dira barnealdean eta 22-24 gradura kostaldean. Haizea ahul ibiliko da eta eguerdi partean ipar ekialdetik finkatuko da eta indar pixka bat hartuko du. Kaixo eta ongi etorri gurera, Jon, zer moduz? Oso ondo. Eskerrik asko gonbidapena gaitik, pur bat urduri, baina gogotsu. Bueno, plazer bat zuen izatea, Jon, GAR proiektuaren burua sortzailea edo esan dezakegu. Lehenik eta behin, hitz emango dizut, GAR ezagutzen ez dutenentzako aurkezpen txiki bat egiteko. Nola azalduko zenioke GAR ezagutzen ez duen norbaiti? GAR izetez da nire proiektu pertsonala, eta bertan lehenengo disko atara dugule, bertan aurkituko dien abestietan, aurkituko dau entzule batek, sakontasun puntu bat, nik uste dut emozioetara bai heltzen garela, eta pur bat nik uste dut aldala, holan laburbilduz, nik bizi izendako esperientziak, bizipenak, eta nik esan daike dala autobiografia bat. Eta nik uste apur bat hori dala apur bat entzule berri batek jaso aldauena. Noiz sentitu zenuen, ibilia zera beste talde batzuetan lehenago, komentatuko dugu, baina noiz sentitu zenuen zure proiektua sortzeko behar hori, zure autobiografia kontatzekoa? Gauzi da, zuk esan duzun moduen, lehen beste talde baten ibili nintzen, 15 urtez, Moker taldean, eta gauzi da, gu asteburu geratzen ginela ensaietako, kontzertua joteko, eta zan niretzako bizitzaren parte oso garrantzitsu bat. Orduen ze pasatu zen, bizitzako egoera batzuengatik, amaitu zen proiektu hori, edo stand-by baten esango dugu sartu genuela, eta niretzako kolpe nahiko handitxo izen zen, azkenean astero, bai asteburutan eta batzuetan bai aste barruan egiten dozun gauza bat amaitzie batien, ez dakit pilare bat zen niretzako, orduen amaitutakoen ni sentidu nintzen apur bat biluzik moduen, eta niretzako musikia hain garrantzitsu danez nire bizitzan, grin horregaz edo helburu horregaz edo dolu hori pasatzeko ideiagaz musika egiten jarraitu nauen, eta pur bate holan sortu zen. Egize da, Mokers taldeagaz egiten ginen musike rock progresibo hau edo mota desberdineko rocka zen, eta oain pop rocka jorratzen dugu, lehen ez dut esan. Pop rocka estiloan proiektua dela. Eta hori da pur bat nik uste dute hortatik hasi zala GAR proiektua. Imaginatzen dut ere bai, 15 urte talde baten parte izan ondoren zure proiektu pertsonal bat sortzea ere, ez dela erresa izango ditu bere zailtasunak, nola bizi izan zenuen hori? Hori da, zailtasunak azkenen zerotik hastea oso gauza zail bat da, azkenen proiektu baten ibilbidea, 10-15 urtez ibil izan da, entzule batzuk badituzu, ezagutzen, oso gutxi jende gutxi ezagutzen dutzu, baina azkenen da badekozula zure entzuleak eta zerotik hastearen zailtasun hori, azkenen traba bat da, edo nik uste dut talde gehienek ez talde guztiek pasatzen da bien egoera bat da. Eta zaila izan zen, azken ni bakarrik neuen, baina nire intentzio hori izan bai. Bakarka eiteko proiektu bat, barnetik urtendako abestiekaz, eta zailtasun handiena nik uste dut hori zen, zala. Egize da, saretatik eta kontzertuetan, eta diskoan bebai ikusi leikenez, banda bategaz noie,
azkenen banda batek emoten dutun soinue, askoz be zabal haue, potentia haue, lortzen duzule, orduen hasiera bateko ideia bat zan, ideia zan akustiko neitie, jarraitzen duazela kontzertuek ematen akustikoen, baina batez be nire helburu da banda bat egazkuatia. Eta zailtasuna izen zan banda bat bilatzea, baina izan nahiko harin topatu nabezela. Gainera, ezagutzen du azia alendik musikari hauek eta kriston pertsona nahi die, oso ondo konpontzen gara, eta gainera oso musikari nahi die, orduan kriston konboa da. Zailtasuna, bueno, beti dago zailtasuna, baina bitzinak agitzenak, bideratzen duzu eta balortzen duzu. Nahiko harina dirudi orduan, gero sartuko gara hortan, baina ez dirudi asko sufritu dezunik ere ez. Gutxitan gertatzen da, baina esango nuke nahiko erresa dela jakitea nondik etorri daitekeen Gar izena. Gutxitan gertatzen dira horrelakoak, baina galdetu behar dizut nondik dator, Gar izena? Vale, Gar izena, ni naz Jon Garcia, zabala, baina Gar izet ez dator. Parte baten nire abizenatik, Gar, zekaro niri kuadrian da ditzen doztie Gar edo Gartzi. Baina azkenien nire lehen komentatu dut apur bat. Musika oso garrantzitsua denez niretzako eta Mokers taldean bizitzen nahuena niretzako zan zute bat edo zu oso potente bat, non batean amaitu zanez, zu hori edo zu horren intentsitatea paldu zan asko. Eta, hainbeste apaldu zan, non Gar batzutan geratu zan, eta Gar proiektu honegaz, zinintzen besteak sortzen, terapia moduen edo dolu hori pasetan, eta lortu nahi desan abesti ezberdinak konposatzea, eta niretzako Gar izetez da, lehengo zu hori txikitu zan prozesu hori, alde batetik, eta bigarren partean, edo bigarren prozesu horren ibilbidearen bigarren partea esango dela. Orduen, Gar baten geratu zala, baina Gar hori gurotena da bilakatzea barrio bez zutea. Orduen, apur bat hortik dator. Oinarria Gar baten geratu zan gauza batetik sortutako proiektua dela. Orduen, bi esa koherentzia dekola, azkenen Gar nina zen ez, eta Gar txiki, zu txiki bat danez, apur bat hortik doi. Ez dakit ondo ulertu da, baina... Bai, ulertu da. Ez eta asmatu, baina ulertu da. Hasieran aipatu duzu, zure musikan topatu dezakegula sakontasuna, aipatu izan duzu baita ere intimitatea. Nola janzten dituzu abestiak? Nola sartzen da sakontasuna eta intimitatea abesti batean? Zer aurkitu dezakegu Garren? Bale, lehenik eta behin, esan behar dut, abesti horiek sortu izan doazela beti edo gehienak nire etxeko sofan. Orduen, bizi izen hauenez dolu hori edo prozesu hori, nire sentimenduak edo barne emozioak nahiko loratzen ibili ziren, forma triste baten, ez? Orduen nik uste dut sortze prozesu horretan edo konposaketa prozesu horretan lehenbiziko gaia zan barruko edo barruan ekozan emozioak ataratie. Orduen hori dan eze lehendabiziko gaia edo erabili naben produktua, nik uste dut abestiak sakontasun hori dekiela, emozio hori dekiela, eta nik uste dut azkenien lortu duten abestiak apurat hori biltzen da biela, sakontasune, emozioe, zabaltasune, eta oso pozik azkenien nire bandako egaz bebai garatutako abestiak dira, azkenien bandan lortzen duzun lehen zandot moduen soinua zabalagoe da, eta euren ekarpenei esker abestiak amaitu duguz banda moduen eta lortu dugun emaitza finala horrein eskuetan diskoen dauzen abestiak dira. Orduen hori zen zen apur bat labur bituz. Abestiak sortzerako garaian, Jon, zer da etortzen zaizun lehenengo ideia? Izaten da melodia bat, izaten dira akordeak, izaten dira hitzak,
Nondik sortzen dira kantuak? Nire kasuen, 95 baten nik esango neuke musika egiten dutela lehengo. Azten naz gauzak probetan, momentuko sentsazioei begiratzen dut eta olako riff bat edo melodia bat urteten jate. Eta melodia hori egin da dauenien, sartzen naz, hitzak txertatzen. Eta azkenien nik uste dut bai hitz horiek edo letrak normalien ataraten duaz momentuen dekoa zen barne galderen inguruen edo egize da oso, ni oso nostalgikoenaz eta disko autobiografikoa dela. Orduen apur bat adar horretatik jarraitzen bai lehengo abestietan eta bai datozen batzutan mantentzen dutela ideia hori. Orduen apur bat izango zen joena zela apur bat adarretatik, baina aldoztezu barriro repikatu. Bai ez, galtzen izun, hitzak lehenago edo musika aipatzen zenuen, lehenengo musika sortzen zenuela. Zelan parkatu? Lehenengo kantu bat sortzerakoan hitzak ala musika datozen lehenengo musika sortzen duzula. Bale, hori erantzun zut lehenengo itian dela musika eta gero letra. Gero joan nazia apur bat adarretatik garatu dute apur bat, baina bai, hori laburbilduz lehenengo musika eta gero letrak, farkatu. Orain eskuetan, horrela du izena zure lehenengo diskoak, orain kontzertuetan aurkezten ari zeranak, zergatik izen hori? Bale, izenak pisu nahiko handia deko niretzat. Azkenen hori, ni lehen komentatu moduen oso pertsona nostalgikoenaz eta askotan ebiltenaz iraganei begira. Beti bizitzen iraganean bizitako esperientziak. Baina, eta horregatik bebai askotan ditotzat herrietan nire buruari, ezin gara beti atzera begira ibili. Egin behar duguna da, oraina biziz, azkenen oraina da dita baten pasaten da gauza bat, eta oso berezia da gauza bat. Eta orduen guroten esan oraina eskuetan titula da, oraina bizi behar dugula, oraina eskuetan dekogule, eta horretara gatu bigarrela disfrutatzeko aldugun gehien. Zer kontatzen du diskoak, zer kontatzen da diskoko kantu bakoitzean, zein da aria? Aria? Hori, nire bizitzan bizi izendako esperientziak, nire barne galderak, nire barne minak bebai, apur bat horrek batez bertan agertzen dienak, eta hori da apur bat momentuz, diskonetan egin duten lana, hori da gertzen dena. Diskonetan, oraina eskuetan deitzen dena, aipatzen duzu nostalgikoa zerala, atzera begira asko goten zerala, baina diskoak bai ematen du pixka bat sentsazio hori ez, oraina eskuetan, bagoaz aurrera, zerk du pixu gehiago, atzera begiratze horrek edo aurrera juteak? Aurrera joeteko beti aukin behar dozu iragan bat, ezta? Orduen eta iraganetik ikasten dozune, beti aplikatu behar dozu egunerokotasunien, beti bizializateko alik eta hoberen. Orduen, abestiak egize da, iraganeko ikuspuntu batetik dauzela konposatu dute, baina deko bigarren zentzu hori non aurrera begiratu behar dugun. Orduen deko apur bat, bietatik apur bat, baina batez behin ikuste esango nukela zala hori. Oraina bizi behar dugula eta aurrera begiratu behar dugula. Imaginatzen dut, diskoko kantu guztiak direla bereziak eta kutxunak zuretzako. Badago kanturen bat bereziagoa izan daitekena edozein arrazoirengatik? Bai. Badago bat, igual ez da gehien gustatzen jakona entzulei, baina nire ustez zoramenaren kutsa, bertako letra da niretzako oso berezia, piztu oso handia deko, eta izetez abesti horretan agertzen den eskaldi bat da nire ustez diskoko garrantzitsuena. Dala ispiluan agertzen denari lorak oparitu agertzen denean. Nola da zabi? Ispiluan dagoenari lorak oparitu agertzen denean. Horregaz egut esan. Nik pasau izendako egoera baten inguruan aitot berba,
Eta azkenien, hori, ispilu baten aurrean nora agertzen da, norbera. Orduen norberari edo ispiluan dagoenari lorak eskaintzen baldin badotzezu, zure buruari zabiz lorak horrek eskaintzen. Eta gurotena esan da, norbera bere burua zaindu behar dauela, baloratu behar dauela, maitatu behar dauela. Azkenen gu garrantzitsua gara, besti kasu ondo egoteko gu ondo egon behar gara. Eta askotan hori alde batera izten dugu, eta da nik uste dut lehenengo helburuetako bat. Ondo egon behar gara gu gure buruagaz. Eta izatez, hori izaldia hain garrantzitsua da, non diskoaren portada hori da. Izatez, momentekote diskoa, ez dakit ondo ikusiko da, baina bertan agertzen da izpilua, pertsona bat lorak eskaintzen, eta apur bat izango zen hori. Izetez, diseinu hau, egin daue Udane Juaristik, udatxok, askoitiarrak, hemendik besarka bat behaltzen dutzat, kriston profesionala da, kriston jatorra, eta egiz esan, apurra komenta honotzen nire ideia zein zen, esaldi horri ideia, eta gustauko jatela portan agertzea. Barkatu, Eta berak super ondo ulertu zauen, eta kriston diseinua egin zoztan, orduan nauz super posik, eta super arro beragaz lan egiteagatik. Esan barra dago portada oso polita dela, hori egia da. Taldea osatzearen inguruan orain bai, noiz sentitu zenuen bakarlari proiektu hau hasi zenuenean, noiz sentitu zenuen musikariak sartzeko behar hori? Nik esango ez hasieran, hasieran, nire prozesuen sortzen duzula bestizak akustikan, eta holan dauzen moduen edo atara dauzen moduen gustatzen jatuz. Orduen, hasiera horretan esaten duzu, igual ondo gomo zan, proiektu ataratzea, akustikuen, baina ze pasatzen da, ia danak egin da edo erdi amaitute zeuzenien, esan aben, eske banda bategaz, zuzeneko baten, disko baten, emongo dozun, edo transmititu aldozuna, soinu hori edo esperientzia hori askoz be zabalago da, potentiago da, eta esan aben, zeratik ez, aproba ingo dut, zikonaz musikari ezberdinak bilatzen, eta gonbidatzen, haberre gure da bien. Proiektu honetan parte hartu eta nire bandan parte izatea. Eta hori, jarri nintzen kontaktuan Lier Granadosegaz, bajuan, aspalditik ezagutzen dodala, gero Asier Ardanzagaz, bateriagaz, eta azkenik Martxel Barrasegaz, bigarren gitarrista moduen. Eta egiz esan, kriston ekipoa deko dela, nagoela oso posik, gainera laguntzen doztie pilo bat, eskerrak bai nahi dut da zemon, niri bai aguanta bilate, orduen pazientzia dekie parrato. Aprobetxatuko. Baina, eskenin kriston ekipoa, bai. Aprobetxatuko dugu momentu hau ere bai, zuk ere lore batzuk bidaltzeko zure lagunei, ze ekarpen egiten dio kide bakoitzak, Garri? Ekarpen oso potentik, azkenen zuzenien, instrumentu bakoitzak aplikatzen dauela abesti bakoitzeko, ja da, emoten dutza beste zentzu bat abestiari. Eta gero aparte, musikaz gain, eta horrek ukitu ez eta detaiez gain, niri segurtasun bat emoten doztiela bai, ensaioetan gauzenien, edo batez be zuzenekoetan. Eta nik uste dut ekarpenak bi aldetatik datozela. Ados. Zuzenekoak oraintxe aipatu dituzula, jende askok, musikari askok esaten dute benetako taldea diskoan baino zuzenekoan dagoela. Zuk ere horrela esango zenuke? Bai, nik adibidez, gizera musikaz kontu dutela, baina zuzeneko musikaren alde egiten dutela. Kontzertu asko ikustera jotenaz, eta nik uste dut azkenen diskoa dela gauza bat. Azkenen produktore bategaz egon nintzela dela espaldi, komenta zoztan, diskoa da kuadro bat. Hau da, zuk grabatzen dozu eta bertan geratuko da betiko, baina zuzeneko da beste gauza bat. Orduen, egin aldozune da saiatu diskoan agertzen den guztia bertan plazaratzen, hau da, zuzenekoen joten, baina azkenen zuzenekoe beste gauza bat da. Orduen, nik uste dut zuzenekoen jasotzen dozun esperientzia biderkatu egiten dotzula. Orduen, niri oso asko gustatzen jatez kontzertuak ikustera, joetea,
Eta, bai, nik uste dut musika stream bidez edo formatu fisikoan entzutea garrantzitsu dela, baina nik uste dut batez be bandak entzutea zuzenekuen dala beste joko bat desberdina, eta horrez gain bai, banda bat ikustera baldin bazoi zuzenekuen, hor bai laguntza bat emoten dutzezu, gainera hori. Zer aurkituko dugu? Zer aurkituko dugu garren kontzertu batean? Zer aurkituko dugu? Nik uste dut emozioe batez be, sakontasune, kriston gogoe, eta esan bat bai gure kontzertu dauzela bi atal. Lehenengo atala dala apur bat lasaitzu haue, eta bigarren atalaia da energiko haue. Ikusten da horre rock ikuitu gehiago, eta ikusten burua astintzeko momentu badauzela. Orduen, apura dara, pop rock eta rock pop, energia, mugimendua, bai. Zorionez, nik zuen kontzertu bat ikusteko aukera izan dut, eta esan barrago, nabaritzen dela sakontasuna badagoela, intimitatea badagoela, baina aldi beran esaten zenuena, badagoela intensidadea eta indarra dagoela. Kontzertu hori zuek prestatu egin dezue, pilatu egin dezue, edo naturalki sortu da horrela? Bueno, lehen da bizi, eskerrik asko, zuen egitzen gatik. Guk izetez lokalien gauzenien ensaietan, egize da, mugitzen garela, disfrutatzen dugu, azkenen musikia guretzako da, gauza oso preziatu da gauza bat. Eta hori egiten, pilo bat disfrutatzen dugule. Orduen, bai, mugitzen gara, baina bakarrik gauz gu. Gero, holtza gainen gauzenien, eta jendea daukagunen aurrien, zure kontzertu ikusten, bai, alde batetik urduritasune dau, hori argi dago, nik askoen da gauza bat, nik uste dut, 20 urtetan ez dut superau eta oinoko hor dauela. Baina, nire nortasun barruan dago eta beragaz bizi behar izango bat. Baina bai, hori, zuzenikoetan zauzenien, jenda horrean, azkenean motivazio maila hori goraka doiela eta nik uste dut, askoz begiz hau bizitzen dozula jotzen ari zaren musika, gainera hori, hori izango zen apur bat. Zuzenekuek azkenien indarri hau dekiela eta intentsitate maila hori handiagotu egiten dela, eta askoz begiz hau disfrutatzen dugule. Badago momentu bereziren bat kontzertutan bereziki gozatzen duzuna? Bai, bigarren atala. Kontzertu guztia dago oso, no? Lehenengo atala lasaitxo da, baina eske bigarren atala da ja rockeru hau, ni rock eszenatik nator. Eta adibidez disfrutatzen dut gehiago jotzerakuen bigarren parte hori, ze energia gehiago dau, eta nik uste dut bai gertzen datela askoz gehiago disfrutatzen dut dela. Baina bai, kontzertu guztia dago oso, no? Nik gonbidatzen dut, datorrena ikustea kontzertu guztia ikusteko. Garren ibilbidean baita ere, Gaztea maketa lehiaketa irabazi zenuten, ikusgarritasuna ematen du, indarra ere ematen du, nola bizi izan zenuten momentu hori? Azkenean Gaztea maketa lehiaketa da gauza bat, edo lehiaketa bat, aspalditik ikusi zendozune, bizi zendozune, baina, karo, beste aldean. Orduen, karo, ikusi nagoenien lehiaketa hor zegoela, eta diskoia banekoela zan daben, segatik ez dute disko edo proiektu orkestuko Gaztea maketa lehiaketara. Ez dugu ez galtzeko. Eta, aprobaina ben, faseak pasatzen ibili ginen, eta gero zuzen finalera heldu ginen, eta irabazi ginen. Eta orduen guretzako hori da izen zan, esaten dutzu, bai horrek, dekozun produktue, ez dakit kalitatezko edala. Orduen horrek animatzen zaitu aurrera egiteko, eta bai, da gauza bat, edo bizipen bat, non beti geratuko dela gure iraganaren parte, ez da, esaten moduen. Eta oso eskatu, bai, karo, Gazteari eta Arantalde guztiari, gonbidapena gaitik eta aukera gatik. Aldatu zuen zerbait taldearen egunerokoan? Ensaion eta nik esango nuke, ensaio eta egiterakoen, joten zara motivazio maila areagotzen da. Eta posik, posa bai. Orden posik zoiez ensaiatzera, kontzertuak prestatzeko prozesu horretan bai, gogo handiagoa zoiez, kontzertuak gogo handiagoa zenbaten dozuz, eta bai, nik uste dut apur bat bai altu zala. Aparte, klaro, emoten dutzuen aukera entzule berriak lortzeko, eskaparate
hori bertan dago, eta igarri dugu asko, azkenien, entzuleak eta indabe goraka. Eta hori musikari batentzako, nun disko bat duela gitzi atera dauen, holako hotz bat emotia, da itzela da. Eta gero aparte, sari ekonomikoa, azkenien, inbertzinioa, eske garminaz nire proiektu da, eta inbertzinioa nik egiten dut, orduen laguntza hori, niretzako izen zen kristona. Eta gero aparte, sarietako bat da BBK Live-en jotea, orduen hori da beste gauza bat, nik uste dut musikari askorentzat amez bat betetzea izatean antzekoa dela. Jon, zer moduz ikusten duzu gaur egongo euskal musikaren estena? Nik esango nuke, Euskal Herri mailan gero eta talde berri gehiago dauz, estilo edo genero desberdinak dauz. Nik uste dut igual muga bat izen aldala, Euskal Herritik kanpora urtetzerakuen edo edatu nahi zarenien apur bat komplikatzen dala. Gero beste alde batetik pentsatzen dut, azkenen guk euskaldunek izen da, igual entzuten dugu abesti bat frantsesez, alemaneraz edo, eta guztetan jaku. Orduen askotan bebai musika izetez. Hizkuntz bat da, bebai, niko esango neuke. Eta hori gehitzen da nien beste hizkuntz batera, letrak eta hotz bat dauenera, baina sortzen duzun bat disko edo abesti horiek edozein pertsonari heldu jako, eta musika den hizkuntz hori dala garrantzitsuena, ze azkenen letra igual ez dozu ulertuko, alemanieraz baldin badago, adibidez. Orduen, nik uste dute musika, ez dakit, emozio edo sakontasun bategaz behin da baldin badago, edozein emozioetara heldu aldala. Orduen, nik uste dut nahiz eta euskeraz musikaen, euskaldunok, badauela, ez dakit, leio bat edo zubitxo bat, joeteko beste munduko beste parte batera. Zaila da, baina apur bat, euskal eszena hemen, nik uste dut, espazioak badauz, gaztetxeak badauz, gauzia da mugitzea eta gero kontzertuak lortzea, baina gero apur bat aratago joan nahi badozu, apur bat komplexuagoa bihurtzen da, baina batek daki, nora heldu aldan jorratutako musika. Ze euskal talde edo artista entzuten dituzuzuk? Horre danetik apur bat, baina adibidez, musika estilo asko entzuten duaz, adibidez, pop rock edo, nik egiten dudan adarrari helduta, adibidez oso garrantzitsua izan den niretzako Gorka Orbizu, edo adibidez bebai, Janus Lesterrek egiten dauzena bezek oso polite die, gero estena hardcore edo rock apurrak gogortxauan inguruen, asko guztan datela niri. Euskaldune esango nuke Bananas adibidez, igual estatu mailan Madrid, ez dakit nongo edian, baina Biba Belgrado asko guztan da jate, batez be hori egiten da bezen pasarteak eta letrak bebai die, lakaina. Eta gero ez dakit, adibidez rock progresiboan sartzen baldin bagara, dela igual nire iraganeko bidean egon zen musika estiloa, nik esango neuke adibidez Pelas, dela nire igual bandarik gogoenetako, gehien gustatezenak, gehien gustaten, jatezen banda bat izan aldot dela, eta inkluso ausartuko nintzen esatera dela Euskal Herri mailan bandarik honetarikoa. Bai. Eta nik uste dela apur bat laburutuz hori dela nik uste gehien entzuten dudana. Bai. Eta norekin gustatuko litzaizuke holtza partekatzea? Bai ala bai gustatuko jateni Gorka Orbizugaz, hori lehenengo hori dau lehenengo postuan. Eta gero hortik aurrera, Janus Lesterregaz adibidez bai asko gustatuko jaten. Igual ja ez da beste gure estilokue, edo nik jorratzen duzen abestien ingurukue, baina gustatuko jaten adibidez zetak egaz konpartitzea, ETS, ez dakit, horrek izango zen apur bat. Gero banda rockero dauz bai, baina, azkenin igual
ja pur bat, ez dakit, bueno, ez da traba esatea, baina igual estiloak desberdintzuek die, orduan igual ez dakit izango zan, igual holtza bat partekatzeko bandarik aproposena. Baina, bueno, batek daki. Orain disko aterata, orain eskuetan, zer dator orain? Orain banabil ja abestea konposatzen, de hecho ja, izan ere, atara duaz grabatzen ibili gara ja hoietako bi, ja maituta dauzenak, eta dekoaz beste bi hiru erdi, bueno, oinoko konposaketa prozesuan, ez da zela maitu, baina bi ja badauz grabaute. Eta intentzio esan uda horretik ataratzea, baina uste dut komplikatu da lapur bat asuntu eta ez dakite uda horretik atara ahal izango dugun. Orduen igual ikustu izango dela uda eta gerora. Baina, bueno, helburu izango zen ataratzea bigarren epe bat, eta bertan hori, egongo zien 4 edo 5 abesti. Nabil Lonioko bueltaka berre 4 eta 6 bitartien dauz, baina nik uste dut igual bostean geratuko dela. Momentuz hori da eskuartan deko dan ideia. Ados, adibiliko gara orduan bazpare zerbait ateratzen badezu, baina hori baino lehen aipatu didazu asteburu honetan badituzuela kontzertuak, ezta? Hori da bai, justo bizer, bueno, barikuen, markina sotzen, bueno, markinan bertan joten dugu, Moonshine Wagonegaz, markina sotzekuek antolatzen da biena. Eta zapatuen, hemen gure herrian Durangon joten dugu, Durangoko herrikoen, Eitxaurren, gainera urte hurrena da, eta bagun oso berezia izango da, non gainera holtza partekatuko dugu Lukiek bandagaz, eta gero DJ bat egongo da, DJ Kene, ea baitzeko hori eguna, eta izango da oso gotzu gauzela joteko, eta ondo pasetako eta disfrutetako, holtza gainean. Bikain, gonbidapena luzatuta mundu guztiari, eta bukatzeko Jon, zer esango zenioke duela 15 urteko Jon Garziari? Zer esango egize da, 15 urteko Jon Garziak entzuten zauela rock punk estiloko musika, gehien bat. Eneko 80 esango neuke. Orduen, nik erakutzen izango banoton oinatartako lana, nik uste dut, igual momentu horretan, eiakora gustauko. Nik ez dakit, agian bai. Baina, bueno, nik esango nioke, azkenean, hori jarraitzea egiten gustatzen jakona, azkenean, ibilbide bat egingo dauela, non, evoluzio bat edo aukingo dauen, eta estilo desberdinetatik pasatuko dela, eta helduko dela, gaur egungo GAR proiektuan egiten den musikara, eta esango nioke hori, jarraitzeko musika egiten, disfrutatzen, eta momentuko orainari ebatzen eta disfrutetan. Mi esker Jon gurekin egoteagatik, ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Nik uste dut lan den gure nindugula berba, orduan guztu gara duna. Eskerrik asko zeuei gonbidapena gaitik, ezkenen plazer bat izen da, zeuaz egotie, eskerrik asko gertutasunagatik. Eta zer ez, animatzen zaituet bai zuei, bai entzulei, orain askoetan diskoa entzutera eta gure kontzertutara gerturatzea, ziur ondo pasauko da biela. Gonbidapena luzatuta beraz, mi esker Jon eta hurrengora arte. Eskerrik asko, agur ekipo! Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta bere eskua aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Hau izan da gaurko saioa, mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.